jardunaldi hau planteatzen da denok dakigulako edo bertan parte hartzen ari dugun eragileok argi dugulako krisi ekosozial sakon batean gaudela murgilduta, ez? Non planetaren mugak argi eta garbi argi ditugun eta horrekin batera maila sozialean ere lan eta pentsioen prekarizazioa handia bizitzen ari dugun, zerbitzu publikoen gainbeheratze argi bat, arrazakeria eta matxismoa gora doazen, zerbitzu publikoak ere behera eta bueno, egoera horretan uste dugu beharrezkoa da elkartzea eta beste eredu bat bilatzea. Azken finean, banka eta enpresek irabaziak lortzen dituzten bitartean, gizartea eta langile klaseak ikusten ari ditugu gure lan eta bizi baldintzak erabat okertzera doazela. Jardunaldi hauetan alternatiba ekosozial justu baten alde egingo dugu. Uste dugulako badagoela eta ez dugu mezu negatiborik eman nahi, gu positibo gara, uste dugu langile klase eta mugimendu sozialetik aukera dugula beste eredu batean murgiltzeko eta ez elite politiko eta ekonomikoek eskatzen dutena edo antolatu dutena, eta horri aurre egiteko maila sozialean gaude sindikatu eta eragileok elkartu gara gure trantsizio ekosozial horren inguruan gure aldarrikapenak konpartitzeko, gure artean ere saretzeko eta aliantzak sortzeko. Eta bide batez, maiatzaren 11an aurrera eramango dugun mobilizazioa prestatzeko. Iruñan prestatuko dugu egun horretan goizean goiz azoka moduko bat Gaztelu plazatik eta 12etan manifestazioa.